Gogoratzen az lehengo gunien, bajatu nintzela sudaera normal bategaz, eta tope nintzen kogeleta, kristonotzagaz. Neu joan nintzen, neu bakarrik, zenuk Marijisek abestuteko gogoa neukan betidanik. 9 egun horiek magikoak direz. Ziklismoarekin lotuko bagenu da tropel bat, lasterketa buru bat daukana, solista. Gau baren gau berdia. Badago ari bat, 17. mendetik gaur arte. Aitaren artxiboa hemen dau. Parte bat euskaltzen dian dau, baina bere libururik kutunenak edo hemen dauz. Tradizioa entzutea itzen zen, izonen abotz. Lehenengotan, emakumiek be, orokorrean, ezien osondo ikusten Marijesietan. Eta bai, biarra izan dugu. Gernikeko kanta zahar eta Gabonetako lorazapur diranak. Zoaz, zure eta ligaz, kantetan. Ez dau trafikorik, ez dau ezer. Zelan goizaldeko ordu txikiztan, Gernike osoa izili dauen. Marijesietiez kantu etiez, baina azteko zentzunik ez zietan inorrez badeko sinerren zuten. Eta beti hoien geldi entzien zuten. Eta gero zelan urruntzen dizen da. Goizetan, entzun dotez edo ez dotez entzun edo bai,